31. edizioan gaztetu eginda Rikardo Arregi Kazetaritza saria. Berrikuntza eta aldaketa garrantzitsuak ditugu. Batetik sari berri bat izango da, komunikazio saria. Beraz, bi sari izango ditu, kazetaritza saria eta komunikazio saria. Bestetik, finalistak ere izango dira. Orain arte sekula gertatu ez dena. Beraz, epaimahaiak lehenik eta behin 8 finalista aukeratuko ditu, 4 sari bakoitzeko, eta azaroaren amaieran emango da ezagutzera nortzuk diren saridunak, eta han egingo da sari banaketa, Euskararen egunaren atarian, Andoainen izango den sari banaketa ekitaldi horretan. Nahiko genuke, inork hautagaitzak eta proposamenak aurkeztea ere, norberak bere buruarenak edo nork. Egoki ikusten dituen edozeinen kazetaritza lan, komunikazio ekintza, proiektu, denetarikoak.